Kaixo, Feli Oregi naiz, neurogarapena, hazkuntza eta ikasketa prozesuen oinarrietako bat izenburua duen laborategia aurkeztuko du. Zer landuko dugu? Neurogarapena zer den? Jaiotzen garenetik heldutasunera aldaketa handiak emoten dira arlo guztietan. Baina, lehenengo 7 urteetako ibilbidea eta esperientziak oso garrantzitsua dira gure nerviosistemaren bilakaera eta gure funtzionalidadera. Aipatu eta pizka sakonduko ditugun gaiak, zentzupenak, garapen motorra, komunikazioa, harremanak eta kudeaketa emozionalak izango dira. Garapenean, alterazio handiak daudenean, erraz ikusten ditugu eta azkar hasten gara laguntzeko bideak aurkitzen. Alterazio honek txikiagoak diranean berriz, batzutan denbora pasatzen da konturatu eta esku hartze batekin hasi ordu. Bai eskolan, etxean, ikusten dira zailtasunak, idazketa, irakurketa, ulermena, gorputzaren erabileran, harremanetan, komunikazioan, kudeaketa emozionalean eta neurogarapena ezagutzeak laguntzen du egoera hauek beste era batera ulertzen eta baliabideak eskaintzen ditu esku hartze edo lanketa bat egin ahal izateko. Saioan, alde teoriko bat egongo da, solasaldi momentu bat eta gero alde praktiko. Haurren ikasketa eta hazkuntza prozesua errazten laguntzeko beste bide bat ezagutu nahi baduzu, hemen daukazu aukera. Gonbidatuta zaude laborategi honetan parte hartzen.